Hamlet, antzerkien antzerkia, klasikoetan klasikoena. Danimarkako printzea euskaraz eta gaur eta hemen izan daitezkeen denboran eta tokian. Nor dabil hor, ikiga, nor dabil hor, jainkoa guarda gure errege! Beinat? Nik uste dut historiak berak kokatzen duela gaur egungo Euskal Herri baten, kokatzen duela ari dramatikoa, ez da? Ados, Hamlet gaur egungo euskaldun bada. Eta hola balitz, zer joartzen luke testu honek gure egoerarekiko. Eta orduan hasi gira horren inguru lan egiten. Duela ia urte bete hasi ziren lanean Arte Drama, Le Petit Théâtre du Pin eta Deja Vu konpainiak Simon Fuxen zuzendaritzapean. Errautsak muntaiaren arrakastaren ondoren, hiru taldeek bat egin dute berriro, erronka galantari heltzeko. Antzerkiaren historian bertsio gehien izan dituen obraren beste bertsio bat egiteko. Eta Horazio! Hemen nauk, motel! Arriskuak hartzeko antzerkian, hori dela guri gustatzen zaiguna, ez? Ez egitea lehenagotik egin dezun ezer, beti hautsi eta esatea, bueno, oraingoan gure buruari jarriko diogu erronka, ez da hontan hau izan da, ez Hamlet egitearena. Antzerkiaren historio hori ez dugu kaso handirik egiten, gure erronka ez da hortan. Da publikoarekin lan batera maitea, eta evidentea izaitea generezat, bai, Hamlet edo Shakespeare familiekoa da, dudarik gabe ezagutzen dut olako bat, ezagutzen dut. Sentuaren antzekoa guztiz. Itzegi okorazio, izon jantzia izeta. Espero dugu jendeari nolabait heltzea, ba gaur egungo bortizkeri kasu batzuen aurrean, ba Hamletek planteatzen dituen duda edo ekintzara pasa edo ez pasatzearen interpretazio hori, ez da? Hortik joan gira. Hamlet errespetatuz, Shakespeare errespetatuz, baina gure ikuspuntua. Eta berrira kurketa berba hortan da. Eta hortan baldima da bakarrik eta oi hartzun bat baldima du, ongi. Gure herrialdea mehatxatzen duen batuaren begi balin badakizu, gure esku balin badako ari egitea, hitz egizu!